Kale txikitar maiteak, aurten ikusten dezuenez, kandidatakazue zuen aurrean. San Pedroren omenez antolatutako festa hauei ongietorria emateko. Aldu eta ozen esaten dizuet festaz gozatzeko, beti errespetuan eta tolerantzian. Festa hauetan beti egiten dugun bezala. Gozatu dantzalditaz, antolatutako ekintzetaz eta batez ere txorizo pintxotaz. Egitarau guztia ilusioz eta maitasunez antolatu dute ontza elkarteak eta jaietako komisioak. Nekane Lasak kale txikitar petoa buru dutela. Festa hauetako alma materra benetaz esaten dizuet badakizua ezaguna dutela. Benetan. Beraz, bihotz-bihotzez, kale txikitarrak, gora San Pedroko jaiak, gora kale txiki, gora Makandida! Kaixo, Ainara Lasa, albiziko aldiz, emakumeak kandidaren paperean zemuz joan da gaurko ekitaldia. Hasieran ondo, jetxira eta hori lasai, baina gero estena joa igotzeko garaia no son nervioso. Baina ondo, bueno, ez da horren besteako ez da ere. Hori el miedo esteniko ja superatuta bizka. Superatuta, bai. Ja igandian ja beste gauza bat izangoa, ondo. Eta, mendik aurrera ospatzera festak. Bai, ointxe bertan, ja, aldatu arropaz eta tope, agarlo todo, bai. Osea, que urrengo unak neko intensuak eta izango diala. Bai, biharra nahitea, goizian txoixok eta egostea, gero sagarduana, tamborra dare bai. Da igandian, berriz pregoia bukaera eman, da festan bukaera, eta oso pozik, bai, pozik da, oso pozik. Arki, Ainara, disfrutatu. Vale, eskerrik asko.